Bai, hori da hitzik berriena eta hori da berritasun handiena. Lehenengo ediziotik geneukan eskaera zalantza bat zen, ez ote zen udazkena apur bat garai tristea edo, apur bat etxean egoteko garaia Euskaraldia bera egiteko, ez? Eta Euskaraldi ariketa soziala izan da, eta pertsonen arteko harremanetan eta hizkuntza ohituretan eragina daukan ariketa izan da, ikusten genuen egokiagoa izan zitekeela ariketa, kale bizitza, giro alaiago edo nolabait, hori ez, hartu eman gehiago zegoen garai batera ekartzea, bai. Aurtengo berritasun nagusia hori da, eta nabaritzen dugu, herriz herri antolatzen ari diren gauzetan, nola kale hartzeko ere aukera gehiago eskaintzen duen udazkenak, edo udaberriak, barkatu. Eta beraz, hori, berritasun nagusia, eta gogoz ikusteko Euskaraldiak zelako eragina daukan beste urte sasoi honetan ere. Aho bizia Euskararen erabileran aurrerapausoak emateko beharrezko figura da. Aho biziei eskatzen zaiena edo aho biziek hartzen duten portaera lotua dago batez ere lehen hitza beti euskaraz egitearekin eta euskara mantentzearekin. Naiz eta aurrean daukagun pertsonak guri erdaraz hitz egin, bai. Beharrezkoa da rol hau, azken finean trakzio lana egiten duten pertsonak beraiek direlako, ez? Jendeari eskatzen dioguna da euskarazko elkarrizketa horrek mantentzea, askotan beldurra ematen du eta proba egin arte ez gara konturatzen posible dela euskarazko elkarrizketa horrek edo euskara mantentzea elkarrizketa elebidunetan, eta beraz hori da rol honi eskatzen dioguna. Eta gero, lehen hitza beti euskaraz egitea, ez? Askotan aurre iritzi ikusten dugunean oinarrituta, beldurra ematen dugu lehen hitz hori ere euskaraz egiteak, eta izugarrizko sorpresak eramaten ditugu urrats hori ematen dugunean, ez? Eta konturatzen gara, euskaraz askoz toki, eremu, espazio gehiagotan hitz egiteko aukera dagoela. Lehen hitz hori euskaraz egiteak euskarari zenbat ate irekitzen dizkion kontzientzia hartu beharra daukagu, eta aho biziari hori da eskatzen dioguna, ez? Lehen hitz hori euskaraz egitea, eta gero elkarrizketa elebidunetan ere euskara mantentzea. Komunikazioa posible den heinean behintzat. Hemen badugu nolabait belarri presta prestigiatzeko edo belarri presta zer den azaltzeko beharra, ez? Laugarren edizioa da, bagoaz gero eta hobeto ulertzen, baina azpimarratu behar dugu rola bai bata eta bai bestea ez dagoela ezagutzarekin lotuta, baizik eta portaerekin lotuta dagoela. Beraz, litekena da pertsona batek bere bizitzako eremu gehienetan euskaraz edo aho bizi errola betetzeko aukerak izatea, baina arrazoi desberdinengatik beste eremu batzuetan euskara mantentzeak zailtasunak ekartzea, ez? Demagun nire bizitzeko esparru guztietan edo eremu guztietan euskaraz hitz egin dezakedala, baina nire bikotearekin naiz eta berak ulertu kostatzen zaidala euskara mantentzea. Kasu horietan, belarriprest rola aukeratzea da proposatzen duguna. Belarripresta aho bizi izan daiteke bere bizitzaren 80%, 20%, edo iaia 100%, ez? Baina, eremu batzuetan zailtasun gehiago badauzka euskaraz egiteko, edo ez ikusten prest portaera horrek mantentzeko, gure gomendio izango litzateke belarriprest portaera aukeratzea edo belarriprest rola aukeratzea. Azken finean, gaur egun gure gizartean dagoen egoera soziolinguistikoaren baitan, gehiago izan beharko lirateke belarriprestak. Euskaraldiarekin ez dugu lortu hori oraindik erakustea, edo Euskaraldiak oraindik ez du hori erakutsi, baina jendeari ere apur bat bere portaerak eta bere aukerak aztertzeko eskatu nahi diogu rola aukeratu aurretik. Belarriprestak proposatzen duena azken finean da, berarekin euskaraz egiteko gonbidapena da belarriprestak egiten diona aurrean duen pertsonari. Euskaraldiaren ikurra, baina zerbait gehiago dela esan genezake, ez? Azken finean txapak aurrean dugunari esaten dio nirekin euskaraz egin dezakezu, ez? Beraz horrek estres linguistikoa ezabatzea dakar guztiz, eta euskaraz lehen hitz egiteko orduan izan ditzakegun zalantza guztiak esate baterako ezabatzen ditu, ez? Txapa magikoa dela esaten dugu, aho bizi eta belarriprest portaerak
betetzea bezain garrantzitsua da guretzako, ariketarentzako, txapa egunero paparrean eramatea, ez? Jendeari eskaera hori egin nahi diogu, txapa egunero paparrean eraman dezala, konturatuko direlako nola, edo zein eragin daukan txapak, ez? Txapak badauka nolabait ere gainera, ariketa ikustarazteko gaitasun hori, baina badauka ere bai nolabait emozioekin lotura zuzena ere. Guk uste dugu txapa batekin aurkitzen zarenean sentitzen duzun hori, lasaitasuna, ariketa elkerrekin egitean gaudenaren sentsazioa, euskaraz inongo kezkarik gabe jarduteko askatasuna, hori dela azken finean txapak daukan potentziala, ez? Uste dugu artefaktu bikaina dela, ariketa lasaitasunez, garantiaz, eta bar egiteko. Ariguneak azken finean euskaraz lasai aritzeko guneak dira, eta eskaintzen dioten euskaraldiari da, euskaraldiak planteatzen duena azken finean erabaki indibiduala da, hau bizi edo Belarriprest portaera rola aukeratzea erabaki individuala da, baina ariguneak eskaintzen dutena da ariketa hori kolektiboan ere egiteko modua, ez? Nolabait, euskaraldia elkarrekin egitea erabakitzeko aukera ere bai. Horrez gain, entitateei hausnarketarako, beraien entitatean euskararen erabileraren egoera aztertzeko, neurriak erabakitzeko edo aldaketak aplikatzeko edo aztertzeko aukera ere eskaintzen die, eta hori da entitateek beraiek eskertu diguten gauzetako bat, bai? Euskaraldiaren baitan arigunen figura edo tresna hori txertatzeak, beraieri ere eskaini diela nolabait ariketa egiteko eta beraien entitateen barnean euskararen erabilera areagotzeko modu bat, ez? Aldaketa txiki bat egin du aurten arigunen kontzeptuarekin baita ere, entitateek parte hartu dezakete ariketan, baina ez da beharrezko ariguneak sortzea, bai? Ikusi genuen arigunen lanketa entitate txikien kasuan ez zela beharrezkoa, bai? Batez ere komertzio eta ostalaritzako entitateen kasuan ez zela beharrezkoa, azken finean langile gutxi zirelako eta beraien kasuan nahikoa zelako ariketan parte hartzeko bertako langileek Aho Bizi edo Belarriprest rola soilik aukeratzea. Eta gainera horrek nolabait entitatei beraiei lanketa eskatzen zien eta baita herri batzordei ere. Orduan, aurten arigune kontzeptua entitate handiagoentzako bakarrik proposatu dugu, baina hala ere entitateek ariketan parte hartzeko aukera eskaini dugu eta entitateek beraiek izena eman dezakete ariketan. Guretzako koordinazio orokorretik mirestekoa eta eskertzekoa da Euskal Herriko ia herri guztietan jende bolondresa euskararen erabileraren alde aktibatzea. Esker mezua besterik ez ditugu horretan dabiltzanentzako. Eta hori, aurten egindako lanak bere fruituak eman dituela uste dugu, bai? Inoizko ilusio eta aktibazio handiena dago herrietan, berreskuratu dugu kalea, eta agian Udaberriak ere horretarako aukera eskaintzen digu, ez? Eta gainera, uste dugu, eta herri batzordeek ere horrela esan digute, egoera soziolinguistikoa dena izan da ere, euskaraldiak planteatzen duen markoa erabilgarria dela leku guztietarako. Arnasgunetarako edo euskararen erabilera txikiagoa den tokietarako, bai? Toki guztietan edo leku guztietan eta norbanako gehienok baditu zein urrats eman euskararen erabileraren alde, baditu aldatzeko portaerak eta beraz, bai arnasguneetan eta bai bestelako tokietan ere beharrezkoa da euskaraldia, ez? Eta guretzako pozgarria da euskaraldiak herrietan euskaltzaleak edo aktibatu nahi duten euskaltzale horientzako tresna baliagarria edo proposamen baliagarria dela ikustea. Euskararen erabileraren eta euskararen alde aktibatzeko beharra egon badago, euskaraldiak horretarako markoa eskaini die herri batzordei eta horretan lanean jardun nahi dutenei. Eta orain dugun erronka izango litzateke zer egiten dugu maiatzaren 25ean, bai? Zertan eragingo dugu euskaraldia bukatu ostean. Uste dugu badaudela bestelako egitasmoak, korrika izan, mintza praktika egitasmoak izan, edo herri bakoitzak badaukala behar espezifiko edo zehatzen bat, ez? Guk animatu nahi ditugu herri batzordeok, euskaraldiaren ostean, behar bada lehenengo atxeen apur bat hartu, baina gerora ere lanean jarrai dezatela, bai? Etorriko da hurrengo euskaraldia, baina ordura arte egitekoak egon badaudelako.
Bueno, 11koa ere lehenengo edizioan asmatu genuen zerbait izan zen, 11 egunekin lotuta, eta horrek jokoa eman zezakelako, 11koaren funtzioa da nolabait Euskaraldiaren enbaixadore izatea, bai? 11 pertsona ezagun, adin desberdinetakoak, esparru desberdinetakoak, Euskararen erabileran nolabait erreferente izan daitezkenak, aukeratu, eta beraiei eskatzen zaiena da nolabait Euskaraldia zabaltzen laguntzeko, eta ariketak iraun bitartean ere nolabait beraien portaerak aldatzeko. Uste dugu tresna baliagarria dela Euskaraldia girotzeko ere bai, eta horregaitik, adian laugarren edizioa denez aurtengoa, zerk funtzionatu duen eta zerk ez ikasi dugu, eta aurten 11koen proposamena berriz luzatu, eta herriek oso ondo erantzun dute, eta herri gehienek aukera hau baliatu dute, beraien herrian ere nolabait identifikatzeko ariketa zabaltzen eta ariketa gizarteratzen lagun diezaieken jendea nolabait identifikatu eta erakusteko. Mugimendua dakar berarekin, eta azken finean uste dugu Euskaraldiak nolabait modu desberdin eta ertz desberdin askotatik mugitzen gaituela, ez? Lehenengo norbera mugitzen du, bai? Rol bat aukeratzeak, hausnarketa bat dakar horrekin, ze hizkuntza ohitura ditugun, eta nola mugitu edo aldatu ditzakegun hizkuntza ohitura horiek. Beraz, mugimendu pertsonala edo individuala badakar. Baina Euskaraldia ezinbestean ariketa kolektibo bat ere bada. Beraz, kolektibotasun hori ere badakar. Nik rol bat aukeratzeak eta nik nire hizkuntza ohiturak aldatzeak nire ingurukoenetan ere eragina badauka, ez? Eta orduan, nolabait Euskararen erabilera kolektiboki ere mugiarazten duela uste dugu. Eta zer esanik ez, ariketan milaka pertsonek parte hartzen badute, ez? Horrez gain, Euskaraldiak aurrez aipatutako herri batzordeak edo herrietako euskaltzaleak ere mugiarazten ditu, ez? Euskaraldiak marko bat eskaini du edo proposamen bat egin die mugitu nahi duten edo aktibatu nahi duten euskaltzale horiei nolabaiteko baliabide bat eskaini die beraien herrietan euskararen erabileraren alde aktibatzeko eta horretan eragiteko. Eta orduan, hiru eremu horietan mugimendua sortzen duela badakigu. Eta gero azkenik, uste dugu barneak ere mugitzen edo barnea ere mugitzen digula Euskaraldiak, ez? Lehen aipatu dudan bezala, afinitate horiek, beste pertsona bat txaparekin ikusteak, sortzen digun ilusioa, emozioa, orain arte Euskaraz egin ahal genuela ez genekien eledun bat, aurkitzeak, Euskararekin topo egiteak. Azken finean uste dugu emoziotik ere badaukala Euskaraldiak eta horrekin ere jokatu nahi dugu, ez? Eta horretan izugarrizko garrantzia dauka berriz ere txapak. Txapak nolabaiteko ate hori ireketzen dio Euskarari eta mugimendu hori sortzen du, bai? Txapak edo bai lehen hitzak edo Euskarari ateak zabaltzen dizkion edozein tresna edo jokabide. Ez da lehenengo aldia herriren batek proposamen hau bere gain hartu duela, edo ikaldia martxan jarri duela. Aurtengoan Zirika elkarteak proposatu digu horren edapen bat egitea, eta gurentzako edo ariketarentzako garrantzitsuena euskara erabiltzea da. Zein euskara erabiliko den, ez da hain garrantzitsua, ez? Eta gainera guk hori aldarrikatzen dugu. Erabiltzen den euskara dela onena, ez? Uste dugu aldaera egokia dela, guk gainera Euskaraldia hasieratik horrela proposatu izan dugu. Euskaraldiak marko bat eskaintzen du, baina gero herri bakoitzari Euskaraldia moldatu eta bere beharretara eta errealitatera moldatzeko aukera eskaintzen dio. Eta ikaldia pizgarri izan badaiteke Euskaraldia jende gehiagorengana heltzeko eta euskararen edo erabileran edo ohituretan aldaketak ekartzeko, gure aldetik aurrera zabalik gaude, ilusio sartu dugu ere gonbidapena eta Zirikakoek lan handia egin dute ikaldia zabaltzeko, ia 80 herritan egingo da. Beraz, horrek ere harrera ona izan du eta ikusiko dugu emaitzetan eta ze eragin daukan. Euskaraldian parte hartzeko geroa direla, baina badira euskararen oraina ere, bai.
horrelako ariketa masio bat egiterakoan ezin da saihestu ariketa ikastetxe eta barretara ere heltzea, bai? Orain arte ez dugu xaxatzaile figura edo rola horrela izendatu, baina bai egin ditugula ikastetxentzako edukiak eta bar, nolabait haurretan erabeak beraien gurasoen xaxatzaile izateko, aurten izena jarri diogu, ez? Hor, unitate didaktiko bat sortu dugu, eta horren helburua hori da. Nolabait, haurrak Euskaraldia etxera eramatea, eta beraien ingurua Euskaraldian parte hartzeko interpelatzea, ez? Honek ere, nolabait, bagenuen eskaera bat aurretan erabei Euskaraldian leku bat egiteko, rol bat bilatzeko, eta uste dugu hori dela egokiena, bai? Azken finean Euskaraldiak hausnarketa bat eta konpromiso hartze bat eskatzen duen, edo Euskaraldia hausnarketa bat eta konpromiso hartze bat eskatzen duen ariketa da, eta horregaitik ez da planteatzen 16 urtetik berakoentzako egitea. Baina, bueno, beraiek edo haurretan erabeek ariketa zabaltzen eta ariketa egiten lagun bagaitzake, gu horretarako prest eta horretarako sortu dugu rol hau. Badakigu haurretan erabeen hizkuntza ohiturak ere oso garrantzitsuak direla eta Euskaraldiarekin lortu nahi duguna da baita ere, nolabait haurretan erabe horientzako erreferenteak garenok hizkuntza ohiturak aldatzea eta beraiek gu ere euskaraz ari garela ikustea.